Hemen gaude, Usurbilen antolatzen dugun Euskal Herriko egurrezko sagardoan 6. txapelketan aurkezpeneako. Eta, Iruin sagardotein gaude, egurrezko ontzi eder hauekin, eta, gure asmoa da, datorren ekaina 9 izango den 6. egurrezko sagardua txapelketan aurkezpena egitea. Txapelketa hau antolatu izan du da gure ustez sagarduan etorkizuna egurrian dagolako, egurrezko ontzitan dagolako. Azkeneko urte hauetan ikusten nahi da bezala. Eta, gero eta garrantzia handiagoa eman nahi dio, guain arte sagardua egun nahi lotuta izan da txapelketa hau, baina aurten ja egun berezi bat emango dio txapelketa hau. Antolaketa ere pixka bat aldatu da, Aginako Elizazarrian izango da, bertako taldeakin elkarlanian antolatzen nahi gea, eta asmoa da hori, egurrezko sagarduak izan dezala bere garrantzia, ez da. Hemen gaude, txapelketa honetan parte hartzen dugun batetik udalan ordezkari bezala urtzane, alkatia. Baitare aipatu behar da aurten sagardoan mailare antola martxan jarri dula udalak, eta gero biak aipatuko dugu noski. Eta horri lotutako ekitalditako bada hau, egurrezko sagardoana. Baitare Maider Larrañaga, somelierra arduan eta edaritan jantzitako persona, eta aurtengo epaimaileko partaide izango dana. Berarekin batea epaimailean izango dira Dani Korman, baitare somelierra eta edari mundun jakintxu handi bat, eta baitare Iratia Mondarain, enologua, eta ardogintzan batez ere lanian nahi dana, baina baita ere Fraisoroko sagardo mailean, Euskal Sagarduan kata maileako partaidea dana. Gaur ezin dutenak etorri izan, baina Maiderrek aipatuko dizkigu epaimailean ikuspegitikan, zer nakan egurrak eta sagarduak, eta ez dakit. Gure aldetik apur bat dastamen eta prozesu hortatik, ikuspuntu hortatik, nik uste dut garrantzizkoa dela base hortan dagoen sagardua momentu honetan, hori apur bat aurrera egotia, ezta? Ze kalidade edarreko produktuak dauzkagun, eta hori azpimarratu eitxia oso garrantzitsua dela, eta noraino heldu garen heldu sagarda batean, ezta? Egurrak ze berezitasun dauko, egurrak berezitasuna dauko da beste komplejidade bat daukola aguan, eta beste denboran, beste luzetasun bat, hori gordelekelako, eta beste produktu bat dalako, eta bereziki eta bereiztu leken kalidadezko beste edari bat. Egia da, desberdina dela, baina nire ustez asko mentzera garexagoa. Nire aldetik ere aipatzea, azkenean hau beste ekimen bat gehiago dela, Usurbilen sagardoaren kultura zabaltzeko antolatzen diren 11 egitasmo eta ekinpen horietako beste badela. Nik justu hoxe nabarmendu nahiko nuke, egia da maiatza hilabete berezi izaten dela Usurbilarrontzat, batez ere guretzako sagardo egunak baduelako esan nahi eta ekimen berezi bat, baina sagardo eguna zaratago esaten nuen bezala, ekimen asko eta askotarikoak antolatzen dira Usurbilen sagarra eta sagardoaren bueltan. Bere garaian sagardogintzaren bueltan aritzen gehan eragile asko sortutako marka beha Usurbil, sagardoaren bihotza, sagarraren kultura eta marka horren pean osatzen den agendak erakusten duen bezala.
Eta esan bezala, bueno, ez, kasu honetan badago gainera asmo bat, Jakobak esan duen bezala, ez, sagardogintza tradizional hori edo sagardoa egiteko modu hori belaunaldi transmititu izan den jakintza eta ezagutza hori galdu ez dadin eta gainera indartzeko asmoz antolatzen den txapelketa bat, esango nuke ni txapelketa eskenean aitzakia bat dela, horre egiten ari den sagardoa egiteko modu horri, balorean jarri, indarra eman eta albalimada ere indarra hartza etorkizunari begira, beraiek kasu honetan adituak, esaten du Jakobak eta esan dute bere etorkizuna egurrean dagoela, bale izango bada, balio dezala, noski ekimen honek ere horretarako, ez? Eta nik alde horretatikan, alegin hau egiten ari diren eragileak, zoriondu nahi ditut eta horregatikan udala ere hemen dago, eragile bat gehiago, 7.000 euro bideratuko ditugu antolakuntzara eta antolakuntzara dirua bideratzeaz gainera ere sari nagusia udalaren eskutik emango dugu, ez? Eta esango nuke, ez beti esaten da, usurbil, sagarra eta sagardoa ez, ekarri lotutako 3 kontzeptu diala, bizi dagoen kontzeptua diala, ez diala kontzeptu geldoak, ez direla soilik kontzeptu historiko batzuk, duela gutxi hain justu ere bai, hori aztertu asmoz, Josu Gozeitari eskatu genion ikerketa antropologiko bat egitea, eta ikerketa horretatik bain justu hori xera ondorioztatu izan duguna ez. Gaur egun ere oso biziri dagoela sagardogintzaren inguruko jarduna, eta bizi egoteak ez du esan nahi aurrean etorkizunean arriskuak ez ditunik, desafioak ez ditunik, erronkak ez ditunik, eta hain justu, ez. Jakobak aipatu duen sagardo mahai horrek den helburua hain justu hori da ez. Aurrez aurre ditugun erronka horiei, desafio horiei, bada nor beretik aritzeaz aparte hori ere importantea da, eta nolabait marka horrenpean antolatzen ditugun agendak hori erakusten du, urte osoan zehar zenbat jardun eta jarduera eta ekimen antolatzen diren sagardoaren bueltan, baina horretaz aparte iruditzen zitzaigun ere importantea zela aurrez aurre eta etorkizunean ditugun desafio horiei elkarrekin erantzuteko gune bat eskaintza eta bokazio horrekin abiatzen da berriro ere sagardo mailak eta espero dugu seguru ere oinarri potente bat badaukagula herri eta gai izango gane edo gai izan beharko ginatekela elkarrekin aukera horiek eta indargune horiek gehiago zukutzea eta benetan etorkizunari itxaropentsu begiratzea ez. Etorkizunari begira egiten den ekimen badau eta gu oso horrela izanik udala beti horregun da.